lapurtarrak. Haiek izan ziren Afrikan atunaren arrantzan lehen kanpainak egin zituzen euskaldunak. Eta hortik urtebetera edo 2 urtera hasi ziren beste portuetatik, Gipuzkoako eta Bizkaiko beste portu batzuetatik Dakarren eta Senegalen kanpainak egiten. Adibidez, 1956ko azararen 30ean Bermeotik hainbat itsasontzi abiatu ziren Dakarrera edo Senegal aldera. Horregatik esan daiteke 1955 urtean Dakarrera, Senegalera joan ziren arrantzale lapurtarrak afrikanuak izan zirela nolabait, gerora ezagutu dugun atunaren alturako arrantzaren aitzindari. Haiek izan zirela nolabait gaur egun ezagutzen dugun atunaren industriaren munduan lehen urratsak eman zituzenak, nahi gabe bada ere, eta desberdintasun nabari batekin. Haiek beita biziarekin arrantzatzen zuten kainaberarekin eta banan-banan gaur egungo atunontzi izozgailuek ez bezala. Hau da, arina, elastikoa, oso anitza ulertuta ia edonon topatu dezakegula bambuzko kainabera bat, eta hori abantaila handia zen itsasoratzen zirenean bere momentuan. Alde batetik, Markel Elizalde, Materontzi Museo Ekoaktiboko eskifaiko kidea. Honi reemplazoa bilatzeko erraixa dela. Beste berri bat erraiz topatu daiteke eta porturatzen zaudela, zuzenean herrira deitu eta baten bati mendira igo dadila eskatu eta kainabera jetxi ditzala. Men arrantza, nola kuriosia bezala, beita dugu, bai? Benetako beita jartzen zitzaion, benetako antxoa bat jartzen zen amuan. Amuek normalean retranka izate zuten, baina baziren arrantza ontziak eta izatez arrantza patroiak erabakitzen zutena retranka ez erabiltzea. Kasu honetan retranka duen amu bat ikusten dugu, bai? Hau da, galuzeak koske egin ala oso zaila izango luke amua galtzea, amua askatzea, eta honek abantaila bat ematen digu dela behin koske egin ez dela iesi aterako, baina honek badu beste lan bat ere bai, dela amu hau arraiari ahotikan kendu egin behar zaiola. Eta horrek ere bai, denbora eskatzen du eta baita arrisku relatibo batzuk ere bai. Galuze bakoitzari amua ahotik atera behar baldin badiozu, galuzeak berak oske egin diezazuke, galuzea bizirik jarraitzen du eta hortaz kolpere bat jaso dezakezu, eta gainera amuak berak zu zauritu zaitzake. Historia lagunok irakur daiteke, ikusi edota gaur bezala entzun daiteke. Baina historia ere bizi daiteke eta horixe da Albaolatik ez oso urrun Pasai San Pedroko Materontzi Museo Ekoaktiboan egin dezakezuena. Eskaintzen dituzten jardueren artean, Kantabriko Baxurako atunontzi bateko egunerokoa ezagutzeko aukera dago. Mater bera horretarako